Jon, presta altzaude, bai? Aurrera ba. Europa munduko sei kontinenteen artean txikiena da. Hamaika milioi kilometro karratu baino gehiago dauzka, eta bertan ia sortzireun milioi lagun bizi gara. Tradizionalki, bi zati nagusitan banatu izan da Europa, mendebaldeko Europa penintzularra eta ekialdeko Europa kontinentala. Mendebaldeko Europan mendi ibar eta meseta ugari dago. Ekialdekoan berriz, mendi batzuk salbu oroar laua da. Europako gailurrik altuena alpeetan dago. Bere izena Mont Blanc da eta lau mila sortzireun eta zazpi metroko altuera du. Europako ibairik handienak bolga du izena. Baldai mendietan sortzen da eta Kaspiar itsasora isurtzen da iru mila eta larogei tamar kilometro egin ondoren. Europan lau klima mota nagusi bereizten dira. Itxasaldekoa, kontinentala, mediterraniarra eta mendialdekoa. Itxasaldeko lurraldeetan klima epela izaten da urte osoan zehar. Klima kontinentala duten lurraldeetan alde handia dago neguko eta udako temperaturen artean. Mediterraneo aldeko kostaldean uda bero lehorrak eta negu ez oso hotzak izaten dituzte. Mendialdeko klima oroar hotza izaten da neguan eta epela udan. Ba aldakizue zeintzuk diren Europako estaturik txikiena eta ondiena? Europako estaturik txikiena, Batikanoa da. 0, berrogei kilometro karratu ditu. Haundiena berriz, Errusia da. Uraletatik mende baldera, lau milioi, laureun eta hogeita lau mila eta bederatzieun kilometro karratu ditu. Europa munduko eskualderik populatu eta urbanizatuenetakoa da. Biztan gehienak herri edo hirietan bizi dira. Gu ere Europan gaude. Ea patxi erakutsiron gauden. Ikusten hor gaudegu Piribiltxoaren barruan. Pirinioen alde bietan. Orain ez zerbait gehiago Europari buruz. Eskerrik asko, Jon. Ikusten, hor gaudegu, piribiltxoaren barruan. Pirinioen alde bietan. Baldak izue zeintzuk diren Europako estaturik txikiena eta ondiena? orain badakizu ez zerbait gehiago europari buruz